Kaixo, emergentziko erangaz eta emergentziore herrilatxeik oso ondo gaz erantzuten. Udalan aldetik, osasun saren aholkuei jarraituz, erabaki desberdinak hartu dauz. Eta neurri horrek ondo gaz jarraitzen. Hau luzeako jungo da, eta lantxini jarraitzu behar dugu. Udaletik, alkar laguntzeko deixetxetzu hau, eta voluntario sare bat osatu dugu, behartasuna eta karrezen herritxarantzan. Farmazitako botikak erosteko, mandatu betxeko, behar izan berezia dakazen adin txikikoa ere laguntza zuzendaga emoten. Egoera honetan, inorrez dago laguntza bai. Egori, egunero aldatzen juten da, eta behin eta berriro gaz neurriak hartzen herritxaron honeako. Udaletik momentuz, honetxek neurriak hartu dauz. Iztelakuntza eta eraikin publikuk itxitxe daz, eta agenda kulturala bertan bera lagarren, bagabiz sare sozialan bitxartez, ekimen desberdinak joratu nasan. Herriko ziburuk itxitxe daz. Udaletxin, ez da aurrez aurreko arreta zerbitzuek. Artibai gotzi itxitxe da. Behar berezizak dakarren umin familixiai, laguntza berezizek gaz emoten, danon hartin elkartin bitxartez, eta ondarroko udala eta berritxeko udalan bitxartez. Berdura plazako baserritxarak saldupe eskolako jolastokixan ipini dauz. Herri guztan ordutegixe mugatuen berri izan dugu. Haude, goxitan egoten da bakarrik, ambulatoriura juteko. Igo gailu publikuk itxin berri izan dugu. Hilerixe itxitxe da. Eta, azkenik, herrixe desinfektaten hasigaz. Momentu gogor bat gaz bizitzen, baina lasaitasunez jokatu eta dano batean hemendik beurten gau. Animu gaso izazen hori eta etxin izazen hori bai. Eta ez inaztu, inarkezia matxisti jazateko arrizkunda zen emakumik. Animo asko bebai, herriko denda eta tabernai. Egoera honek, dano batean mongotza guelti. Amaitzeko, beste behin be, eskerrak osasungintzako profesionalai. Egoitzako langileai, udaleko langileai eta egoera honetan biharri jarraitzu bihar dozuen guztiai. Eskerrik asko, animo asko eta alkar lagundu.